Eta aurrean labea edo zer deko lango? Bai. Hori lehenko baserria? Baserrietan agubite zuen labea, ez? Bai, etzetika ondotxuen dut esan labea. Laburria, bai. Laburria esatek etzen, laburretxuet, eta labea hartoa zertzeako. Igertuteko. Labian, kubritan dugu ganea, laburria, guk esan. Bai. Zein labia eta apurtxuekia uizte zan beti, ez? Oin bat dauz garajeak, ipurlo kotxeak, itziteko. Labiak, aiztzen hau. Honemeste kubrita mutzun, hau bestia guzetazen duen, aterpe bat, erremintak eukiteko eta laburria esatek entzen. Bai. Niko gie egiten bezatu dut. Bai. Maien ganean, ani minin maien mantel zuri bete gazakostan ez. Bai. Ondo garbitu, bueno, harto igerta zan lekuen. Bai. Han bertan? Bertan, lama bertan. Pero, bueno, orduen, anezan, beroa temperaturia, zuritu itezoa nolan. Ara, ona erra irarte zuritan danean, ja egurgia bezartu, esaten zuren ze, oindeko, bai, ez bezartu barik. Bai. Eta hogien zako bakitxea dungo zan, hori piperrak erre, zagarra bezartzian ziren, pide batez labia, ez? Hartua igertan dauela. Eta patata txikerra eta gero, gatza burtsukota eta gozo jateko, patata txuek, patata txikitxuek eta... Kan baketua zen oten da.